Bueno, Iker, eskerrik asko, txapaldizkarian eta zure otxe ondoan gu hartzeagatik. Bueno, zorionak, Euskal Herriko txapelduna zara, nola bizi izan dituzu egun hauek? Bueno, eskerrik asko. Egia esan, aspalditik nire ametsa hori izan du da, ez? Eta, bueno, egia esan, nire ametsa bihurtzea tokatu da, eta egia esan oso pozik. Lan asko indot azkeneko urteotan, azkeneko bi urteetan oso hurbil izan nu, baina, aurten irabazita, egia esan oso pozik. Nola ospatzen da, horrelako txapelketa handi bat irabazita gero? Bueno, ospatu launekin eta bazkari bat ginen, igandea zen oipena, bestela parranda pixkatingo ginen. Baina, ospatu beti ingurun dailtzenakin, launekin, eta egia esan, hain Naparroko txapelketa ginen, da asko ez ginen euki ospatzi, baina hain dena buketutakoan, hain guztuago ospatuko dena. Euskal Herriko txapelketa izango litzateke adibidez futbolean Championsa bezala dena, ez? Hor bukatu zenuenean, telebistan ikusi genuen, ETV katean, eta oso nekatuta ikusi zintugun. Kasik ogorik edo ezin da ospatzeko edo olako keinuren bat egiteko, zergatik? Egia esan, lan oso gorra da, nik uste, txapelketa guztietan eta dagoan lan gogorrena, egur tamaina ezberdina daude, eta nik uste ritmoa galdu erazitxe izuela momenturo, eta egia esan, lana oso gorra izan da, eta bukaera iritsi nintzenen, egia esan indar asko iketzen ospatzeko. Eta zer sentitu zenuen? Sentitu kriston poza ez, bai niregatik eta bai ingurukoangatik, nire aita, nire ama lan asko egiten duen niregatik, ni txikien itzenetik, asko lagundu didate, eta egia esan beraiengatik poza handie, eta gure helburue lortuta poza. Joan den urtean, kolpe handia hartu zenuen, ez, Euskal Herriko txapelketan, irabaztetik oso gertu egon zinen. Zer egin duzu berezi urte honetan txapelketa hori irabazteko? Egia esan, iaz oso hurbil izan du nintzen, lan erditan eta aurretin nintzen, nire burue txapeldun ikusten nuen, eta horre nik uste detaile batzungatik txapelketak egin ziten, eta nik uste aurten asko lan dut, adibidez oinbikotan eurra hondik diela hortan teknika, maiatzetik hasita ondu nahiz lan zen, eta detaile txiki batzuk nik uste faiatu nitunak lehengo finalen, urten ongen ditutena. Detaileak esate dizu, ze detaile mota dira biek? Detaile nik uste teknikoak diela, eta psikologikoak igual bai ez. Igual nire burue jaurrea ikusi eta pixko bat relajatu nintzela ustet, eta ohartu gabe aurrengo eurren aurre hartu zitean eta hola. Eta nik uste esperientzik ez daukezonen itxendien gauzek diela, eta urte pasala eta finala jokatu dela pulitzen jaten die. Alde psikologikoa, detaile teknikoak ere, kirolari batek horrelakoak lantzen ditu. Aizkoran ere, zu bezalako kirolari profesional batek horrelakoak lantzen ditu urtean zehar entrenamendutan? Nik uste aizkora beste ozin kirol bezala, punteko aizkolari bintzat oso gor prestatzen ga, eliteko ozin kirolari bezala. Eta nik uste asko lantzen diela, bai guk, bai kanpotik launtzaileek ikusita eta nik uste hontan minutu bat hobetzeko detaile asko daudela, lan asko itxeko urten zehar, eta nik uste hortan buru belarri ibili behar dela. Asko aldatu alda, zu profesionaletan sartu zinetik orain arte, aizkora mundua? Nik uste baietz ez. Nik uste nivel aldetik gero eta gehiago dagoela. Lehen aitzolatutxa zegoan bera bakarrik, ematen zuen urte askotako zegoela. Eta bapaten ni azaldu nintzen, Mikel Arrainaga azaldu zen, eta bain ikusten nahi txikia heldu dela, otaino ere bai, oso gazteak diela, eta nik uste hemendik aurrea
final oso gogorrak heldu diela, oso parekatuk, eta bueno, nik uste Aizkorak lehen ematen zula ez zula releboi bezala ez, eta bain asko dula. Kanpotik ikusita askotan Aizkora dirudile dela kirol bat oso gogorra bai, exigentea, fisikoki pulsazio askotan emate dituzu denbora asko, baina teknikoki ere askotan kanpotik behintzat dirudi, ez dagoela aukera gehiegirik ez, baizik eta lehen borra moztu, eta ala da. Bueno, nik uste ez. Nik uste Aizkora teknika asko dula, horrengatik ikusi izan du da urte askotan zehar, nola adin askoko personak, oraindik final handitan eta jarraitzen zuen, fisikoz gazte baino askoz gutxigo izan da, eta nik uste hori teknikangatik dela, ez? Nik uste, Aizkoran teknika ikastea, nik uste oso zaila dela, urte askokin ikasten den gauz bat, eta Aizkoran daudela bi teknika aparte ez, bat dela Aizkora bera, Aizkora eta eurre esango nukenik, Aizkorak norberan gustoko materiala bilatzen ni behintzat urte pasat jot, eta... Ze material kase barkatu iker? Aizkora tipoa, ni lehen aizen itzen Aizkora hundigoakin, direti joan aiz proba batzen, hagoa zabalagoa, hagoa meharragoa, graduke bai sarrerare bai, eta bain egia esan launtzaileekin eta Luis Mari Belarra beak laundu izan du dit eta hola, eta atxekin eta hola, joan gero eta erraminta hobegoa lortzen eretzat, eta bain nik uste nahiko egokie bilatu du lan eretzat, eta gero beste alde batetik Aizkoran aitzeko teknika ez, norberan gorputze, posturak, eta gero eurren zenbat ezpal hartu, hor teknika asko dau, hemen orduken monitzekena esplikatzen. Entzuna du gainera, zu teknologia ere sartu duzula Aizkoran, zu entrenamendutan bideo grabatze dituzula eta gero bideoak ikuste dituzula teknika hori hobetzeko? Bai, hori da, ni gaztetan Australire joan nintzen, orain dela ja 5 urte, eta han ikusi nuen nola haiek hango txapelduneko laitzen zuen, entrenamentutan bere burue grabatu eta teknika zen parte guztie horrekin nola perfekzionatzen zuen eta gustatu zitzaiten egia esan, eta orduz gezti nire entrenamentu guztiak grabatzen jot, txapelketak bai, eta gero egia esan askotan ikusten jot eta asko balio ditea teknika hobetzeko. Azkenean Aizkora moztu duzunan txapelketa batetan, lasterketa moduko bat da, ea nork mozten duen lehenago. Zuk nola planteatzen duzu hor adibidez Euskadiko txapelketako finalan, nola planteatzen duzu hasieran? Badakizu beste arerioak nekatuko direla, edo zuk esatu nik hasieran nahiago dute tarte handia eta gogor hasi, eta gero ikusiko dut, nola planteatzen duzu hasiera hori? Egia esan nik uste, urte hauetan zehar taktika ezberdinek irabili jotez. Lehen hasieran, egia da, aitzolatu txani baino gehiago zen, orduan beti saiatzen ditzen, topea ateatzen ditzen, aber aurre hartzen nion, eta hor era ezberdinek protu jot, baina hartu nahiz niretzat hobena dela, nire martxa baten hasi, nahiko fuerte, baina tope ez, eta bukaera arte hola mantendu. Askotan hor pulsazio askotan zaudenen zai izaten da, eta kontrarioak aurretik dienen da zaiagoa izaten da, baina nik holaxe dakit dela nire moduiko bena eta hola itxet, nik itxet erlojun kontra balitz bezala eta ez kontrario behitu. Hor, zure ondoan beti persona badago, zure aita dena, ez? Momentu horretan zer esate ditu zure aitak? Lasterketa nola doan, zuk ikustuk badakizu zure arieroak non dauden, nola doa zen, berak ere bere sentsazioak emate dizkizu, edo teknikoagoak diren gauza batzuk esate dizkizu? Egia da, apustutan izaten die bi laguntzaile, bat Aizkorak ematen da bestea makilekin edo, zuk esan bezala esaten nola zoazen eta bar, eta nik uste asko laguntzen dula, baina Euskadiko txapelketan adibidez ez da laguntzaileik izaten ondoan, kanpoan izaten da, eta igual bai konsejuk eta oiuka ematen jue, baina batzutan etokatzen da igual leku handik diela, eta ez da oso ongi entzuten. Eta beak gauz teknikoa gehien bat,
eta nola noan batzutan esan izan dut, baina bueno, nik nahiagot igual ez esatea zer. Aitzol Atutxa aipatu duzu ja 2 alditan. Aitzol Atutxa izan da zure areriorik nagusiena, garrantzitsuena? Bai, argi dago, nik uste ni lehenengo maila iritsi nintzenen beraia txapeldun zen, eta lehenengo urtetik, eliminatorioan ere izan lan oso nahi nun, lehenengo gelditu nintzen, eta hortik hasitaia nik uste horri biligala txapelketa guztitan, hasieran berak irabazten ziten gehiago, gero nahiko paren jarri ginen, eta egia esan urten txapelketan ez da sartu, pena bat, baina oain Larrañagare aiga ikusten gure artean sartu dela eta Urrezko Kopan aurre hartu ziola berak, eta bainik. Eta oain arteko arerio ikaundina dudigabe Aitzol Atutxa izan da, baina mendik aurrean ikuste Larrañagare oso arriskutsu dela eta beste atzetik heldu dienak arriskutsu izan daitezela. Atutxari duela urte bat zen, pixat gutxigo ez, apostua bota zenion. Esplikazio jendeari, agian aizkoran oso jarraitzailea normalean ez dena, zer dira apostu horiek eta nola egiten diren? Egia esan, web kirolen apustuk izaten die, hoi askotan izaten da, izan daiteke edo ez, baina pike batetik ateatzen den gauz bat, aizkolari batek besteri desafio bat botatzen dio, taberna baten zita bat iten da. Kantabriko ez? Normalen Kantabrikon izaten da, bai. Eta han gelditzen da aizkolari bakoitze bere ekipoakin, bai baten eseri, eta han akordatzen da zenbat diru jokatu, zelan eta etxa eta leku eta bar. Eta lehen urtean ni bigarren gelditu nintzen, eta arantzatxo hori neuken, eta horrengatik bota nion Aitzoli desafioa, baina berak erabakizun ez etortzea, eta halaxe gelditu zen. Eta, zuk apostu bat egiten duzunean, zer nahiago zu? Apostu bat, txapelketa bat, ze azken urtero ere ez daude apostuak egite dituzuenak, zer nahiago zu? Txapelketa bat, apostu bat, edo... Nik egia esan, netzako garrantzitsuna apustu die, ez? Ni txikitatik apustu mundu asko bizi izan dut, etxeen herrikirol zale amorratu izan du die, atxaizkolari, amare bai, ama famili guzi ere bai, eta txikitatik hoxe ikusit, apustu mundu asko gustatu zait, eta nik apustu bat bakarra indot nire bizi, baina esperientzia oso ona izan duzen, eta egia esan, ni desiatzen hau beste apustu bat iteko berriz asko gustatu zitzitelako. Orain arte, azkeneko behintzat Atutxari zukota zenion, txapelduna zenari prest daude, orain zuri botatuko dizkizutenak hartzeko? Bai, nik esan nun txapelketan, finala bukatu ondoren, netzat ni behintzat kirola hola ulertzet eta hola erakutsi ditea, eta txapeldunek beti, norbati desafioa botatzen badio, bere txapela defendatu beharra dauke, eta nik argi dauket norbati botazkeo, behintzat azaldu eta entzun zer esaten duen, ingo nuke. Errepasoa ja pixat bukatuz, aurten ere, munduko bigarren. Gelditu zara, Australiara zoaz, oso aizkolari gutxi joaten dira hemendik Australiara, zer da Australian gertatzen dena? Bai, egia esan, hemendik kanpo, hemen lan luzetan aritzen ga, 40 minutu, ordu bateko lanetan, eta hemendik kanpoa Europako herrialdetan eta Australia, Kanada, Zelanda Berria, Ameriketa eta hola, bakar batea itzen dira, orduan beste modalitate ezberdin bat da. Eta munduko txapelketa izaten da Australian, aste santun, Sydneyen, eta nik Australia joan nintzen aurreneko aldin parte hartu nun, gazte txapelketan eta hola, eta esan asko gustatu zitzaiten mundu eta orduz geroztik beti bueltatu izan du naiz. Eta guretzat egia esan oso zaila da lan hori eta adaptatzea, baina esplosiboagoak dira, ez? Oso esplosiboa, teknikoki den aldatzen da, erramienta aldatzen da, eur ere beste eur klase bat da, eta suertez aurten joan nintzen, eta nire helburu zen 8 benan finalen jokatzea, inoiz Europar batek ez zula jokatu, eta finala jokatu nun, eta bigarren gelditu nintzen, eta esan ez nuen espero eta oso pozik. Eta nola ikusten gaituzte handik, edo nola ikusten zaituzte zu han Australiatik? Egia esan, hango jendek asko jarraitzen du hemengo kirola, final guztik, txapelketa guztik asko jarraitzen jo, eta beraientzat, beraiek kirola
asko matxetu eta bueno, beraiei ezinezko ditzen zaioa, ez? Lan luze bat itea eta hola, eta bueno, erotu gaudela eta pentsatzen du, baina bueno, asko gustatzen zaioa eta asko jarraitzen du. Bueno, hemen Otsagabian gaude, hau txoko polita hau da zu entrenatzeko prestatu duzun eta bukazun zure laboratorioa, ez? Esan dezakegu. Zergatik erabaki duzu, Otsagabikoa zara, Otsagain bizi zara, baina ez zara hemendik mugitu. Askotan kotxe asko hartzea tokatzen zaizu, Bizkaiara juteko 2 ordu jun, beste 2 ordu terdi etorri. Zergatik erabaki duzu zure esentzia eta zure bizitza hemen mantentzea? Bai, bueno, nik uste txikitan hemen jaio nintzen, gero Leitzan bizi izan du nintzen, baina nik uste hau batez leku oso lasaia da, mendi bueno, paregabe dauke ez, Irati hor dau, inguruko mendi guztik, eta nahi asko gustatzen zaten naiz mendi eta hola, gustu egoten naiz egia esan, eta gero pixkat asteburutan da bai tokatzen zaitela, Bizkaia aldea, Gipuzkoa aldea eta asko, eta gero astez egia esan asko gustatzen zait, hemengo lasaitasune eta hemengo jende gutxi biziga, herriko jendea eta hola, eta hemen nahiko gustu egoten naiz, eta entrenatzeko toki hauetan egin genuen, eta zuk esan bezala hau da nire atienetan ere laboratorioa, eta hemen pasatzen du, orduk eta orduk. Hemen imaginatzen dut, hemen pasa izan dituzula, poz handienak edo oso handiak dienak, negarrak, frustrazioak, momentu gogorrak ere hemen pasa izan dituzu, ez? Bai, hori da, ez. Azkenen kirolen denetik dau. Askotan, igual ongitzoaz, baina entrenamentu txarrak eta ere asko izaten die. Ikustezu igual egune iristen nahi dela, zure helburu getzala hil lortzen, eta netzat hoi oso gorraiten zait bereziki hoi. Eta tokatu izan du da, tokatuko da berriz, momentu txarrak engo die, momentu honak, kirola holakoa da. Eta hemen pasako txot, hemen txen, nire ingurukoakin, eta tokatzen dena. Horrelako momentuak etortzen direnean, tipo lasaia zara, erlatibizatzen duzuna, zure metodologia baduzu momentu horietan zer egiteko, edo oraindik gaztea zara eta sentipen handikoa. Egia esan, momentuik ez ditut asko kontrolatzen, amak eta aitak asko laguntzen ditea, baina egia esan, gauz bat ongi ez zaiteren ateratzen, baina kabreatzen naiz nire burukin, eta hola tokatzen denen igual ratxa bat, 8 entrenamentu denak txarrakin da, asko hasten naiz pentsatzen ez dakit igual negatiboki, eta hortan egia esan aitak eta amak asko laguntzen ditea, eta beraiei esker geho hasten naiz erremontatzen eta bestelan, ni burui bueltak ematen, undituko nitzeke seguro. Hemen zure lagunak izango dituzu, zure kuadrilla, ulertzen aldute askotan egin behar den sakrifizio hori. Orain imaginatzen du gaian baiet, ze azkenean txapelduna zara, Euskal Herrikoa, munduko bigarrena, eta azkenean horrek badu bere garrantzia eta hori oso polita da, baina lehenago ere hasi zinenean, ulertzen altzuten haiek parrandan eta zu hemen entrenatzen geratzea eta egin beharreko sakrifizio guzti hori. Zaila da ez, nik uste, azkenen hasieran beraio bezalakoa za, dena parranda baten die eta zu ez, eta gainera aizkora bezalako kirol bat ez, eta hemen afizioik ez dela, nik uste hainbeste jendek ez zula ulertzen, gainera ni ikasketak hemen bukatuta erabaki nuen hemen gelditzea, ikasten jarraitu gabe, Iruña joan gabe, berai denak Iruña joan ziren, eta pixka bat erotuta, erotuta neo bezala tratatzen zitean, gero hasi nintzen txapelketak irabazten, goi maila iristen eta hola. Eta, egia esan noain ulertzen du edesiente, batzutan, berai ere igual kostatzen zaioa, igual ez daki ez, jendek igual ez daki kirolari batek, zer sakrifizioin behar duen ez da imaginatzen ez, eta hau iteatik igual, horrek txapelketan ez dizu influituko, ez bedisziplina eman behar da ez, eta egia esan noain nahiko ulertzen duela, baina nik uste jendek ez dakila kirolari batekin bat joan sakrifizioak. Zein da zure ustez kirolari, goi mailako kirolari batek behar duen ezaugarri nagusia? Nik uste amor propio hori ez, nik uste hemen burugorra izan behar dela, hemen lan asko behar dela, ordu asko, eta hilabete baten entrenatzen zonakin ez duzola deusingo ez, hemen urte guztiko lana da, urte askotako lana da, eta momentu honetan, txarretan, hor segi, eta
bueno, lana. Eta zergatik erabaki zenuen aizkolari izatea? Zergatik aizkora eta ez futbola, pilota edo beste edozein kirol? Nik uste, jaio nintzenetik eta nik uste nire buru ez diotela galdera hori ine, aber aizkolari zen. Nik beti argi eukit, ni ja 3 urtekin nire usten aizkolari nintzela, haitzen nintzelako aizkora batekin ez, eta bueno, nik ez dakit, beti argi eukit aizkolari zen behar nula, aizkolari nintzela, 5 urtekin ja haitzen nintzen esibizioetan, plazatan, eta bueno, bai egia da, hasieran igual jolas bat bezala zela, gero dena serioagoa bihurtzen joan da, baina nik uste horrekin evoluzionatzen joan naizela eta beti argi eukitela. Eta zen izan da zure idolo edo referente nagusia? Ez aizkora maizik eta kirol guzietan? Bueno, nik uste aizkoran izan dela nazabal bat, mindegia eta bai bideoak eta ikustetik, aizkoran ez dut hainbeste ezagutu, baina aizkoran aktiboa nik uste nazabal. Ni nire itakin jaten txapelketata eta beti nazabalek irabazten zuen eta netzat ala zen eta netzat hobena zen momentu hortan eta idolo bezala, bera gainean nik uste kirolari bezala, berare asko zein du dela, asko entrenatu dula eta ejemplo bat dela. Beste kirolak jarraitzen aldituzu? Bai, egia esan kirola asko gustatzen zait, beste kirolak eta jarraitzea. Igual gehiago jokatzea gustatzen zait generalen kirol guztietan, baina egia esan desiente jarraitzea jot eta bai gustatzen zait. Eta zein da, gehien gustatzen zaizuna? Gehien aizkora kenduta pilota da. Pilotan, launek eta izan dutxot, beti danik pelotan eta ibiltzen dienak, eta haike beti tiatzea izue gaixo, eta kirola bera egizan asko gustatzen zait, eta asko jarraitzet. Pilotan, baduzu pilotari gehien nagaioago duzuna, edo gehien gustoko duzun bat? Bai, egizan laune da, eta Joseba Ezkurdia, egizan pilotari bezala asko gustatzen zait, lehen 3 gustatzen zitzaiten, eta bain, bera gustatzen zait egizan. Bi pilotariak beroak dira, zu ere beroa zara? Bai, egizan nire nahiko beroa naiz eta gustatzen zait jenioi. Hemendik aurrera zer, Iker? Zer dira, ja dena irabazi duzu, dena irabazteko ere baduzu oraindik, aukerak izango oso gaztea zarelako, baina dena irabazi duzu. Zer izango da Iker Bizentez hemendik aurrera? Bueno, nik uste hemendik aurrera ere saiatuko naizela ahalik eta gauz gehien irabazten, nire bizitza hau da ez, eta nik ahalik eta urte gehien kirolontan jarraitzen, kirolontaz gozatzen, eta oain arte saiatu naizen bezala nire lehenengo txapelak irabazteko, saiatuko naiz urrengoak irabazteko. Gustatuko litzaizukeela rekorren bat haustea? Bai, egia esan gustatuko litzaidake, marka oso zailak daude, baina ja burutan hain naiz baten bat eukitzen, eta egia esan lan asko egin beharra dau, eta oraindik oso argi ez dauku, baina hemendik urte batuta igual saiatuko naiz. Iker, eskerrik asko, txapaldizkarian izateagatik, eskerrik asko hemen zure txoko polit eta zure laborategi berezionetan hartzeagatik, plazerra izan da, hemendik aurrera sorte handiena, eta espero zure txapela, etorriko diren txapela guzti horiek eta baita errekor horiek hemen txapaldizkarian zurekin berriz ere kontatzea. Bale, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.